Berreterretxen kantoria da balada bat, aspaldiko balada bat, kontatzen duena tragedia bat gertatu zena, orain dela 5 mende, Xiberun. Eta, bueno, da kantu bat arras ezaguna, arras polite, badituenak 6-7 bertso, eta bertso bakotxa da izkoraka da bat, arras polite, bueno, nire guzteko. Eta musika ere berezia du. Erakusketa honetan, proiektu hau hasi zen animazio batekin, dela 6-7 urte eskatu zidaten animazio bat egiteko Mikel Laboa gaiakin egin zen erakusketa baten dako. Eta hor hasi zen, nik duten Berreterretxekin harremana errandu zagunez. Animazioa intonduan, animatu nintzen egitera komikia, eta gero horren segiten etorri zen erakusketa. Eta erakusketan, erakustea ilustrazio, jatorrizko ilustrazioak. Hau da, bai animazioa eta bai komikia egiteko erabili nituen jatorrizko paperak, marrazkiak. Eta horren erakusketa honetan Elizondon ikusten dugu 3 gauzak. Ikusten dugu komikia, ikusten dugu animazioa eta ikusten dugu jatorrizko ilustrazioak. Altzak ez du bihotzi, ez gaztan berak ez urrik, enian usten erraiten ziela, aitunen zemek gezurrik. Berreterretxe kanta da kanta bat, hau nitze kantatu dute Berreterretxe. Eta tartean Mikel Laboa kantatu zuen. Mikel Laboari bereziki gustatzen zitzaiola kantu hau. Zer Mikelek ez zuen bakarri bere kantakin ere kantatzen zituen kantu xarrak. Baina Mikel Laboan bertsioan, ez dakizan bat berso bat diren, 7-8 berso. Eta 7-8 berso horiekin ez dakizu zer gertatzen den. Orduan hasi behar duzu, marrazten hasi baino lehen ikertzen zer zen historioi. Eta, zaila erten duzu, ez da ere zaila izan, badelako hainbertze jende ibili dena Berreterretxe ikertzen. Arixe Larbera ibili zen, Txomin Pelle ibili zen, bada pastoral bat Pierre Paul Versaisekin zuen, bada jende hauniz ibili dena Berreterretxe ikertzen. Musikariak ere ibili dire, iduriz, melodia ere berezia da. Orduen, joan mundu guzti bezala internetera, eta bilatu nien informazioa. Hauniz baliatu dut Txomin Pellen lana. Eta, gero alata ere, badiren bertze bertso, aspaldikoa da, 5 mende dire. Eta bertsoak, hauniz dire metaforak, ez dakizu egizki zer nahi duten. Behar duzu interpretatu, batek erten du gauz bat, bertzia, zukin behar duzu zuria. Eta da, nik azkenean erabaki nuen egitea, literalki bertsuek erten zutena ilustratu edo lan politi izan zen egera. Planteatu zidetelik animazio bat egitea orduenik gainitzen iten ikastaro bat paperezko antzerkiekin eta orduenik pelikula horrekin nitzen momentu hartan. Eta edutu zideten egokie teknika hori ibiltzia, ez? Gainera da, hasierako animazioa egiten ziren manera, pixket fotograma, hauniz rekorte ibili baniz, muñekito, hauniz bonik ibili dutena da, paperezko antzerkiko itxura horrekin. Eta baita ere, horretzen txikitan ibiltzen genituen paperezko muñekak, gero jazten gintuenak, soineko batekin, zapel batekin, pixket pelikula horrekin, hola dagoena. Ibili duten papera da karton falleroa da karton merke bat, zaborrakin ine, baina zabor horrek ematen dio testura handia. Eta horrek lagundu da haunitz, gero nire marrazkiek ordenadorean sartzekin lortzen gaueko ilargiek, argi itzelak eta ematen duten atmosfera hori.
Ze hasten da, lana lehenbizikoa da eskuzkoa, baina gero lan nauniz badago gibelian ondotik ordenadorearekin. Orduan, pixka bat, hola izan da teknika. Kontatzen den historia da tragedia bat, eta tragedia bat gaurkotasunik galtzen ez duena. Gaur egun, eta unibertsala, mundu guzian eta garai guzietan, segur nago gaur ere historia berbera kontatzen dena. Gainera gauaz gertatzen da, bazko gaua da. Gau hortan gertatu zen zera bada. Funtsian, bi lerrotan kontatzen da historia. Poderea duena, tortzen da gure etxera, gure familiko norbait hartzen du, eramaten du, eta norbait pasatzen du. Kasu honetan gaua, Marisantz, bere terretxen ama, pasatzen du bilaka. Bere semia, orduan da kristoin angustia. Netako kristoin ez dakit. Niri gertatzen zaiten personalki tragediarik ez dakit handiena, baina handienetariko bat. Erten dutela gaurkotasunik galtzen ez duela, niri gertatu zizaiten komikia egiten ari nintzela, Alsasuko kasua ez. Orduan, norbait hartzen eramaten duzte kartzelera, eta badago ama bat, denek ezagutzen dugun ama hori, dabilena, bilatzen, laguntza eske, eta giazki laguntzik eske ez duzu laguntzen aldez. Eta berdin gertatzen da gerretan, edozein tragediatan ez. Zenbat jende dago oinokunetetan, eta hoien semeak edo bigarren generazioa oino segitzen du bilaka ez. Orduen, historia pixket da hori. Senide bat eramaten dute, eta gelditzen den jendia dago hor sufritzen angustia batekin. Kasu honetan, Marisantz, bere terretxen ama. Eta ordenik inuelaik lan hau empatizatu nuen hauniz batez ere Marisantzekin, bere terretxen amakin. Itzen bendien, nire zakurrekin, eta hori nuen Marisantz semearen bila gauaz, bakarrik, laguntzarik gabe, eta bere zinegona. Hori. Komikia egiteko, inuelaik animazioa, telebiziona ni pause eman eta akusten dituen binetak, eta akusten nuen bazela, komikia deitzen diot, baina egizki da liburu bat ilustratua. Eta asmentan enakien hasi nire hau da, bertze fikzio bat sortzen, elkarrizketak, ama eta semien artean, baina gero ohartu nintzen, hain ederrak direla bertsuak ez zuela merexi. Orduan, liburuan bakarrik daude bertsuak. Eta asmentan badago Juan Cruz Igarabidek egiten duen azalpen bat ulertzeko hobekiago zer den historia. Eta orduan, liburuan agertzen dena da hori. Irudiak, baina bertsuak, ez dut deusak gehiago asmatu. Erakusketan ere dago bere terretxen narrazio bera, más o menos ordena berian. Hemen bere terretxen ama, Marisantz, josten ari da. Gero kontatuko duze zer den josten ari dena. Bazko gaua, ilargi betia, neskatua. Andozeko ibarra, alazer ibar luzea, iruretan ebaki zaitan, armari gabe bihotza. Txekoeti neskatuari ez diki abileta so egin ezan gizonik denezageri. Neskatuak beral
zen bezala, irurdozena bazabiltzala, porta batetik bestera. Bueno, hemen dugu Luis de Beamont, Beamondarren burua garai hartan, Mauleko gazteluan dago, eta hau da, pelikulako gastua. Bersoak erten duen bezala, altzak ez du bihotzik, ez gaztan berak ez urrik, ez nuen uste, erraiten ziela aitunen semek ez urrik. Hemen aidaku erten zen gastua zen. Garai hartan, gerrak balime ziren, urte hobetan dela 5 mende, Nafarroan, Agramontarrak eta Beamontesak ziren beti liskarretan, beti gerretan. Eta omen, ilargi betea ez bazko gauan, gerrak gelditzen omen ziren. Orduan, hau gertatu zen bazko gauan. Eta horrekin erakusten du, bera, izgutxiko gizona zen gastua zen. Hau da, neskatua lehenbiziko bersoan, berso batean erten dio bere terretxek gatekot, behiretzera, aber zer ikusten duen lehiotik. Eta neskatuak erten du, ikusten duela 30 gizon soldadu bere terretxen hor kanpoan zirenak. Jaunkuntia bere gizonekin, jotzen dute bere terretxen atia eta hartu diote kanpora atratzeko. Eta, momentu honetan bere terretxek eskatzen dio bere amari azken atorra. Ama indazu atorra, menturaz sekulakoa. Erten nahi dako azken atorra dela. Hil atorra, eta lehenbizien patu dutenak ama josten. Jaunkuntiak berala, traidore batek bezala, bere terret aigu bortala, utzuliren izberala. Ama indazu tatorra, mentura sekulakoa, bizidenak horituken du, bazko gai erdi ondua. Hartzen dute, soldaduak, gaten dute preso, gaua da, gau oso bat. Mentxe berriz ere neskatua, oida nire pelikula indutena lehiotik begiratzen, eta ikusten nola eramaten duten preso bere terretxe. Eta oken giletiken atratzen da ama Marisanz, joaten dela mendiz. Ama egiten duen ibilbidea eta bere terretxe egiten duen ibilbidea bersotan heldu da, badakigu nondik ibili ziren. Amakin zuen arras, ibilbide luze bat. Imaginatu, erratzutik hartzen dutela eta hiltzen dutela arizkunen. Amak semia bilatzen, inen zuen, más o menos, buelta erratzutik atra mugaireraino gan eta itzuli arizkunera. Ama gaten da semia bile, eta laguntza eskatzen du lehenik bere anaiari. Buztanobi gaztea, Buztanobi existitzen da, lekue. Eta anaiari eskatzen dio laguntza eta anaiak erten dio, zure semia bizi balime da egoinde Maulen. Baina ez dio berze laguntzarik ematen. Joaten da, mantxo, berriz ere gauaz, mendiz, 1 kilometro inez, eta llegatzen da Maulera. Maulen bizi da Randugulen kondea. Eta kondeak erten dio, biaze gastua zen. Erten galdetzen dio jabat duen bertze semerik. Bere terretxe, ligin espeloien dagola, eta hile dagola, eta erten dio kostazi, eta altxa ezazu, alba duzu. Buztanobi gaztia, enean nahi emaitia,
itzazunik espalin bada, ene semia joan da. Arrebago isilik, ez otoi egin igarri, ire semia bizi bada, maulia ladun joani. Izan zen lasterra, jaun kontiaren bortala, aiei eta jauna nunduzie, ene seme galanta. Berso batek erten du nola bere terretxe ligin galtzen duen boneta, bersoak erten du, heldu nintzen ligira, boneta erori lurrera, boneta erori lurrera, eta eskurik ezin behera. Osea, erten daku galtzen duela boneta, baina ez duela boneta hartzen al. Ez du hartzen al, eskuek duelako ziote, biztan da. Ligitik hurbil dago espeldoi, eta espeldoien bizi da Margarita. Orduen, bersoketan kontatzen dena, gertatzen den tragedia, izaten alda bere terretxe zen Agramontesa. Badakigu ez zen noble bat, baina badakigu zela familia honekoa. Badakigu familia honekoa dela behiak bazituelakoz, bersoak erten du eskaintzen dio egun behi kondeari momentu batean. Orden badakigu familia honekoa dela. Eta da Agramontesa, Agramondarra da. Orden garai hartan liskarrak baziren bien artean, Agramondesak eta Beamondesak, orden baliteke gertaera izetia horrengatik, edo eta Margaritangatik. Gehienek diote Margarita, espeldoien bizi den gaztea, izin zela bien gustokoa, bai bere terretxena, bai kundiarena. Orduen, azken bersua denetako darraz folite da, baina ulertzeko zaila, erten du espeldoiko bukata, ala bukata ederra, bere terretxen atorretatik 3 dozena omen da. Bukata da, ez dakit, lixuek kolada. Bai, orduen, egiten nahi nizela ospaz, hemen zerran nahi du. Ator batetik inbalime du 3 dozena, hemen izan da beraien Agramontes eta Beamontesen arteko borroka bat, eta hilde hauniz jende, doze kristo dau. Orduen, izaten alda hoi, bertze batzuk diote erran nahi duela batetik 3 dozena egiten balime da, historia honek, historia hau edatuko dela, egia edatu dela, edatu zen bere garaian eta gaur egun hartaino ailegatu de. Eta, Juan Cruz Igarabidek erten duena sarreren ere izaten al, berak erten du, izaten aldela Margarita urdun dagola. Bere terretxe nazia bat duela, eta, jazta, hor segitiko dela. Eta azkena, Margarita bera, hemen Arropagarro izen, espeldoi. Espeldoi dago ligitik hurbil, ganai duenak, espeldoi, ez dakit etxeak aduan zapixket, baino. Dago karretera bazterrian, eta karretera bazterrian dago ere bere terretxe Milarria. Eta kantuak erten ez duenak erten daku harri horrek. Hor dago nik berek ikusi dut. Eta harri hoi, ez dakit kamarak argitu eta ageriko den, hemen ongi, bai, badire bi arko. Hortan, harri horrek erakusten daku edo bere terretxe arkeroa zela edo gezi zil zutela. Kantuek erten du hariz batera lotu zutela eta hor hil zela.
ez dakit, igual fletxekin. Bueno, historia más o menos ya está. Ezbeldoiko jentia ala sentimentu gabiak ilainula nuken eta deus ere etzekiena. Ezbeldoiko bukata, ala bukata ederra, bere terretxen atorretari, irurdozena umen da. Bueno, a ver. Zein piztera kandela. Hola, ematen dugu giro kapila bat bezala edo. Bueno, egiz saiatu naiz, erakusketa iten alik eta argi gutxienakin. Nola dela gertatu zen gauaz eta historia den hain beltza, hain tristea, nik uste laguntzen dio. Laguntzeko duten. Bueno, eso kontan, hemen ikusten duzuna da liburuko irudi batzuk. Liburu hemen dago ere erakusketan, nahi duenak erosi, 15 eurotan dago saltzeko. Nik deitzen dio nire liburu beltz iluna. Ikusten nola irakurtzeko dagoen bakarra da dire bertsuak. Dena gauaz, bueno, ez dakit. Iluna. Ama bilatzen, Eta asmentan igarabiden azalpenak eta nik uste haunez laguntzen dutenak ulertzen historioa.
Altzak ez du bihotzi, ez gaztan berak ez